Bueno, ongi etorria guztioi. Donostiko Gotzaitegian egiten dugun ekimen aspalditikan zai geuden eta irrikakin hau noiz iritziko eta iritzi da eguna. Hain zuzen hemen ikusten dituzue liburu eder hauek, Jainkoren hitza herriari aldarrikatzeko, publikatzeko eguna iritzi zaigu, eta ni nondik hasiko naiz, izango dizuet liburu hauek nire eskutara iritzi ziranen zer izan ote zen burura etorri zitzaidan lehenengo gauza. Burura etorri zitzaidan Elizbarrutiko erromezekin Lur Santura jun izan geranen, hor Nazareteko sinagogan Melkitek zaintzen duten sinagoga izandako orain Eliza, nola momentu hortan nola sartu izan geran, eta momentu hortan ze nolako irakurgaia aldarrikatu izan dugun, hain zuzen. Erromes guztiak antze sartu, eta liburu santua eskuetan dugula, hauze irakurri izan dugu. Aldi hartan Jesus Nazaretara bera hasitako herrira joan zen, eta larun batean ohi zuenez sinagogan sartu eta zutik jarri zen irakurgaia egiteko. Isaias profetaren liburua eman zioten eta irekitzean pasarte hau aurkitu zuen. Jaunaren espiritua nire gainean dago. Hark gantzutu bainau, behartzuei berri ona emateko. Katibuei askatasuna eta itzuei ikusmena hotzegitera bidali nau. Zapalduei askatasuna ematera. Jaunaren onginai urtea hotzegitera. Liburua bildu ondoren laguntzaileari eman eta eseri egin zen, denak sinagogan begira zeuzkan. Hoize izan da, burura etorri zaidana, eta hauxe izan da bilatu dudan pasartea. Nire eskutarten etorri zanen. Akorretzen naizen olako emozioz, debozioz, miresmenez irakurri izan dugu pasarte hori sinagogako leku hartan. Eta horlako esperientziak erakusten dizu Jainkoren hitza modu berezi baten aldarrikotu egin behar dela ez edo nolako moduz, ez edo nolako paperez, ez edo nolako liburukin, baizik eta duintasunez aldarrikotu egin behar dela. Eta duintasun hori modu bat baita ere liburuetan izan behar du, eta pesatzen dut liburu hauek lagunduko digutela. Aita Santuak ere, orain 2 urte badakizute, urtean zeharreko bigarrengo igandea izendatu indula Jainkoren hitzari lekua emateko, baita ere guri lagunduko digutela euskerazko liburu hauek behar dan bezala aldarrikatzeko. Jakina, ez da nahikoa ondo aldarrikatzea, baita ere oso garrantzitsua da entzutea, onartzea, hitza gurea egitea. Nazaret hitza aitatu dut, ezta? Nazareten badago emakume bat, Jainkoaren hitza hartzen, entzuten eta guria egiten, haragia egiten erakusten deguna. Akordatzen naiz, diritore espirituala batek erakutsi zidana, hauxe esan zidan, liburu santua irakurtzera zoazen bakoitzean, Ama Birjinari esaiozu, Ave Virgo Audiens. Eta berak lagunduko dizu Jainkoaren hitza behar da moduan zuten. Pozez egiten dut, honen harrera, eta nire hitza oso motza izan behar da. Ilustrazio modu berezi baten, eta zurekin, zure inguruan izan diran, hemen daude
Unai Jesus Mari baino seguru izango zirela nik ezagutzen ez ditudan beste hainbat eta hainbat danei eskerrak eman nahi dizuet iraunpen handia izan dezutelako. Iraunpen handia. Lan hau burutu izana, niretzako iraunkortasunaren erakusgarri ederra izan da. Iraunkortasuna, iraunpena guztiz beharrezkoa bai da Elizaren bizitzan. Askok eta asko uste izaten dute Eliza beti oso geldiro bizi dala. Bueno, gauzak ondo egiteko presaka ibiltzea, ez zaite iruditzen biderik modurik onena denik. Hortaz bada, hauxe esaten dut, laun hau burutu izana, iraunkortasunaren erakusgarri ederra izan da. Eta iraunkortasuna eta iraunpena dagoen lekuan han jainkoa dago. Jainkoa dago. Gizakio badakigu, momentu baten gogoz hartzen dugula gauz bat, baina gero bertan bera zeitun uzten dugula. Iraunkortasuna, iraunpena dagoen lekun jainkoa dago. Ustazio, jainkoa zurekin egon da, eta zurekin dago, baita ere lan hau egiteuzu badakizu, baina berari aintza emateko eguna ere iritsi da. Bueno, horrekin nahikoa dut. Eta barkatuko didezute, azken eran joz naizela geratuko, badakizute 12etan joan zen Duranen funerala dugula errenderian eta area joan naiz. Bueno, Gotzai jaunaren agurraren ondoren, bi zati nagusi izango ditu aurkezpen honek. Dakizuen bezala, irakurgaien liburuek badute eraketa orokor bat, jainkoaren hitzari buruz, eta liburu hauen erabilpenari buruz, Elizak emandako halako irakaspen bat, hori bi zatitan agertuko dugu, Jesus Mari eta bion artean, eta azkenik, Eustasiok itzulpenaren historia eta lan mardul eta haundi honen ibilbidea kontatuko digu. Nik eraketaren azalpena hasi baino lehen, esan nahi nuke Mezako irakurgaien liburuaren argitalpen berri honek, orain urtebete pasatxo argitaratu genuen Meza liburuarekin batera, euskerazko bi liturgi liburu nagusien oinarria jartzen duela. Bi argitalpen hauetatik sortuko dira orain, horretan ari gera, sakramentu eta oikune liburuak. Gaztelaniaz argitaratutako liburuekin nolabaiteko antzekotasuna badute, gure erako maketazioa eta antolaketa egin badugu ere. Liburuek badute edertasun estetikoa, beharrezkoa, liburu santuak direla adierazteko. Maketazio lana Lasarteko antza inprentako Maite Gilek egin du, hemen daukagu Maite, ertz batean, baina lan asko egin du eta ordu asko sartu ditu, Eustasio Etxezarretaren gidaritzapean eta neuk eta Jesus Mari Arrietak lagunduta. Emaitza, zeugok ikusiko dezue ederra da. Liburuen azalean, Lizarrako San Mikel Goiaingeruaren Eliza sarrerako tinpanotik, 12. mendeko tinpanotik hartutako pantokratorra eta tetramorfosa jarri dugu. Eta kontraazalean Meza liburuan daukan Pazkobildon sabera. Pantokratorrak eskuan duen liburuak oso zaharkitua du berez Lizarran dagoen tinpanoan daukan irudia eta Meza liburuko krismoi bera jarri diogu, nolabait hitzaren eta eukaristiaren bi mailak lotuak daudela adierazi nahirik. Krismoi hori, Meza liburuko azalekoa Iratzeko monastegiko arko batetik hartu genuen. Horrela, gure lurraldean, Euskal Herrian, mendeetan barna, kristau fedeak utzitako kultur arrasto bikainak agerian jarriz. Lau evangeliariak era alegorikoan irudikatzea, Ezekielen lehenengo kapituluan eta Apokalipsiko 4. azaltzen dira, nolabait, aurrez irudikatuak, eta kristau tradizioaren hasierakoak dira. Toki eder honetan ere, jasoak daude lau evangeliarien irudi horiek.
San Jeronimok zehaztu zituen lehenago hain garbi aipatuak ez zirenak. 4 evangelioen hasiera gogoratzen duten nolabait. Mateo da gizona, Kristoren giza genealogika dakarrena. Markos da lehoia, basamortuan deadarka ari den Joan Bataiatzailearen ahotsa. Lukas da zezena, Zakariasen sakrifizioa gogora ekartzen diguna. Joan da arranoa. Bere evangelioaren sarreran hegaldi luzea eta gorena egiten duena. Eta aipatu dugun bezala, atzeko azalean, Pazkobildotsa dago mezaliburuko bera, opari eta garaile den jauna delako liburu santuak ulertzeko giltza. Mezako irakurgaien eraketari buruz, Jainkoaren hitzaren garrantzia aipatzen da hasieratik eraketa horretan. Vatikanoko 2. kontzilioak era berezian azpimarratu nahi izan zuen hainbat idazkitan eta liturgiari buruzko Sakrosantun kontzilion idazkien ere bai, Jainkoaren hitzak garrantzi gehiago izan behar zuela Elizaren bizitzan eta beraz, Elizaren bizitzaren agerpen gorena den liturgian. Jainkoaren hitzak mezaren ospakizunean duen tokia era bereziagoan landuko da, esaten du. Jainkoaren hitza edo liburu santua edo eskritura santua era ezberdinetan aipatzen dira. Jainko hitz bakarraren aberastasun ugari agerian jarriz. Liturgi urtean zehar, baita Elizaren sakramentuak eta sakramentalak ospatzean ere, Espiritu Santua presente egiten da. Jainkoaren hitzean oinarritzen eta bermatzen den ospakizunean. Ez da beti era berean hitza hotz egiten, era solemneagoan, era apalagoan, baina beti Kristoren misterio bakarra adieraziz. Itun zaharrean ezkutuan dago berria, eta itun berrian agerian jartzen da zaharra. Zenbat eta sakonago ulertu liturgiekintzaren esanahia, hainbat eta estimu handiagoa izango diogu Jainkoaren hitzari. Elizak liturgian ospatzen duena bere bizitzan eta jokaeran erakutsiko du, eta beste aldera bizitzatik ekartzen du liturgiara. Jainkoaren hitza entzunez eraikitzen da eta hazten da Eliza. Eta horrek egiten gaitu herri berria. Jainkoaren hitza Elizaren azalpenean ulertzen dugu guk, ez gera liburu santura geurez bakarrik gerturatzen. Elizak bere doktrinan, bizitzan eta kultuan luzatzen du, eta belaunaldi guztiei eskualdatzen die, bera den guztia. Espirituak denen batasuna handiagotzen duen bitartean, aldi berean, karisma ezberdinak sustatzen ditu eta ekintza ezberdinak bultzatzen. Venerazio berberaz ohoratzen ditu Elizak Jainkoaren hitza eta Eukaristi misterioa, naiz eta ez dien biei gurtza berbera eskaintzen. 2 maila hauetan espiritu zelikaturik hazten da zalantzagarik gabe Elizan. Hori da, laburki esan da, eraketa orokorraren hitzaurreak dioena. Eta lehenengo zatiak, Jainkoaren hitza meza ospatzean izena duena, lehenengo zatia agertuko dut labur eta gero bigarren zatia adieraziko digu Jesus Marik. Bibliatik hartutako irakurgaiak dio eraketak. Eta dio, ez da zilegi liburu santuetatik hartutako kantikak kentzea, murriztea, edota larriago dena. Hoien ordez, biblikoak ez diren beste irakurgai batzuk sartzea. Jainkoaren hitza irakurri behar da liturgia ospakizunean. Eta evangelioaren irakurketa da hitzaren liturgiaren gailurra. Irakurleek hots handiz eta garbiz irakurtzen duten ulertuz irakurri behar dute. Jainkoaren hitza batzarrari modu egokien adierazteko. Eta
onartutako itzulpenetatik hartu behar dira irakurgaiak. Gure kasuan, onartutako itzulpena hau da, eta Garizumako lehenengo igandetik aurrera ezinbestez erabili daitekeen bakarra. Irakurgaien aurretik, halako oharpen laburren bat ere egin daiteke, baina beti ere Jainkoaren hitza eta giza hitza garbi bereiziz. Irakurkatokitik egingo dira irakurgaiak, eta dio, irakurgaien bukaerako jaunak esana adibidez, irakurlea ez den beste abeslari batek ere abes dezakeela. Ondoren erantzun salmoa aipatzen du, garrantzia liturgiko eta pastoral berezia du, eta dio, erantzun salmoa abestu egin beharko litzatekeela beti, edo alden gehienetan, edo antifona gutxienez. Hori horrela izanik aprobetxatuz, datorren astean edo Mikel urrengoan igual, idatzen izango da, erantzun salmoa eta aleluia abesteko liburua. Gaur bat ekarri digute erakutsi ahal izateko, argitalpen hau, itzulpen berri honi lotua da, dorun salmoak eta aleluiak igandetan abesteko liburu hau idatzen izango da Lester, datozen asteetan. Erantzun salmoa kantatzea bideratzeko eta errezteko. Homilia ere aipatzen du, eta homilia aldela jarlekutik eta bestela irakurtokitik bertatik egin daitekeela dio, eta gomendatzen du, noski igandero agindu da dago, eta astegunetan ere bereziki aldi berezietan gomendagarria da. Bereizi egin behar dira homiliak eta herriari egiten zaizkion oharrak hoiek bukaerarako utziz. Kredoa aipatzen du ondoren hitzaren liturgiaren zati bezala. Eta 29. puntu hau bere horretan irakurriko dizuet. Kredoa edo fede aitormena errubrikek hala agintzen dutenean mezabarruan egina honetarako da. Bildu den herri osoak irakurgaietan eta liburu santuetan aldarrikatutako eta homilian entzundako Jainkoaren hitza onartu eta berari erantzuna eman diezaion eta Eukaristian sinesmenezko misterioa ospatzen hasi aurretik fedearen egiak Elizak onartutako formulaz gogora ditzan. Hau mezaliburuaren eraketa orokorrean ere jasoa dago. Eta ondoren, Jainkoaren hitzaren argitan eta Jainkoaren hitz horrek gugan sortzen dituen eskakizunak eta bultzadak eraginda Jainkoaren herriaren otoitza egiten da. Aipatzen du Elizak berriak egiterakoan edo moldaketak egiterakoan irakurtokia aldarea bezala toki duina izan dadila. Ez dadila edonolako atril sistrin bat izan, bi mai elkarlotuak direlako. Baita ere dio alegina egin behar dela, liburuak, duinak eta apainak izan daitezen. Nik uste saiatu gerala horretan. Ez fotokopiatik irakurtzeko. Mintzo eta kantun etortzen diren irakurgaiak etxean irakurgaia errepasatzeko dira. Ez dira hanboira fotokopiarekin igotzeko. Hori esateak berak ere lotsa ematen du, baina esan beharra izaten da. Batzarburuak otoitzaren eta ikasketaren bidez ezagutzen du Jainkoaren hitza homili egiterakoan ere. Ez da aski exegesi liburu bikainak gukapaizok bulegoan eukitzea, beharrezkoak dira, baina homilia prestatzen da ikasiz eta otoitz eginez. Era berean, eskritura santua liturgi barnean aldarrikatzen dena aldarrikatu behar duten zerbitzariek ere prestaketa behar dute. Bai prestaketa biblikoa edo liturgikoa, baita prestaketa teknikoa ere. Gure irakurlei erakutsi behar diegu Isaias ze garaitakoa den, zergatik idatzia dauden liburuak edo ze garaitan, baina erakutsi behar diegu arnasa hartzen, kometan gelditzen, puntuetan lasai egoten, presari gabe irakurtzen. Berdin, Eliz elkarte bakoitzean salmoa abesteko gauza izango diren eta oskera garbikoak izango diren laikoak prestatze ere gure eginkizuna da. Ez da norbait voluntarioki, espontaneoki aldarera ekartzea,
baizik eta hitzaren zerbitzariak gure kristau elkarteatan izatea. Hori da lehenengo zatiak dioena, eta bigarren zatia azaltzeko Jesus Mari gerturatuko zaigu. Egunon jainkoa deizuela denoi. Ez da berelakoan jaio gure ume hau. Ustasiok kontatuko du, ni baino beto. Entzute aldaula? Ez, bueno. Apaiz gai ginen artean, 50 urtetik aurrea. Eta orduan hasi ziren lehenengo itzulpenak, kontzilio bukaera ondoren, eta hemen ez ezi beste leku batzutan baina gobatzen naiz hemen bertan, nola itzulpena bertan egite zuten ekipoak, eta klitxeta pasa behartzen, ez zeon oaingo kontuik. Zulatu, multiko pistan pasa, tiklitaka, banan, lan bat atxaldeta igandea txalde askotan, gura monazioen igandean egindako egurra, infernuko egurra dala, espero dugu hau zerurako lana izatea, baina bueno, askotan alatokatu zitzaigun. Eta alaxe gero banatzen zen, Euskal Herriko Eliza guztietan, hori izan zen hasiera. Eta azkenean gure hau jaio da. Niretzat, danuntzat, baina poz berezia adierazi nahi du erakusten du honek. Niretzat izaliteke 53 bat urteko esperientzia ederra. 77an hasi genuen, Arantzazun da Lazkaon, Elizen arteko Bibliaren itzulpena. 83an atera zen itun berria, eta 14an Biblia osoa. Handi 2 urtea, itzultzaile talde hartako batzuek esan genuen, ona izango litzake kristau berriari eskura eman alizatea testu hau, egina da honez. Eta mezako eskuleburua, edo olako zerbait ateatzea, eta orduan harremanean jarginan Eustasiorekin. Eta, izketan, azkenean erabaki izan, meza liburu eta irakurgai guztien liburua, berrikustea, itzulpenak, eguneratzea, eta alaxe hasi zen. Beraz, egun hontan, esan dezakegu orduan eraskotan esate egin duen, Bibliako esaera berra, Baruch Jahve, bedenkatua jauna, eskerra jaunari, ontara iritsi gehalako. Ni bigarren eraketaren bigarren zatian nahi nizueke aldanik eta laburren azaldu. 5 kapitulo ditu, 4. da 5. da 6. kapitulua, baina, lehenbiziko 4. eta 5. aipatuko dugu, azkena gauza oso teknikoa dialakoa, argitarapenak nola egin da barta. 4. kapituluak aipatzen du, mezako irakurgaien eraketa nola izan da, nola egin den. Aurrena noski, helburua aipatzen du, zertako hau. Eta jasotzen du, Vatikanoko 2. kontzilioaren ondoren, Paulo 6. atera zuen misale Romanun hartan jartzen duen helburua. Habe guztiak dio, fededunengan, jainkoaren hitzarikoko gozea, gero eta handiagoa izan dedin eratu dira, eta honela, Espiritu Santuak bidali dela, itun berriko herriak Elizaren batasun osorako eragina izan dezan. Beraz, eraketa hau, fededunei jainkoaren hitz guztiaren ezagutza ematen dien Bibliako irakurgaien antalaketa da, dio, salbamen historiaren gertaera eta hitz garrantzizkoenak eskainiz, Eukaristia ospatzean presente egiten den Kristoren Pasko misterioan, gaur egun ere, aurrera jarraitzen duen historia. Beraz, helburu handia eta zoragarria. Gero aipatzen ditu printzipioak. Eraketa hau prestatzean ze printzipio erabilidan. Aurrena testuen aukeraketa. Testuri garrantzitsuenak igandetako eta jaiegunetako utzi dira, eta beste asko astegunetako. Gero badira aukeratuak santuen ospakizunetarako, sakramentuetarako, hildakoen mezetarako, tabar. Antolaketa hau igande eta jaiegunetarako nola eginda? Liburua dara bilgunok, badakigu, 3 irakurgai jarri diela igandetarako,
Itzultzarrekoa, apostolen testuetakoa eta evangelioa 3 urtetan banatua. Oso kontuan izan da lotura egokia izatea irakurgaien artean, batez ere Itzultzar eta evangelioen artean, eta erdi segidako irakurketa. Horrela ikuspegi orokorra emanez. Astegunetako meza bakoitzak 2 irakurgai daramatza, Itzultzarreko edo apostoleneko zatia bata eta evangeliokoa bestea. Evangelioa urtero bea izaten, 3 sinoptikoak azaltzen dira, astegun orokorretan, 3 sinoptikoak eta urtero berak. Baina lehenbiziko irakurgaia, dakigun bezala, batzuetan Itzultzarretik hartua da, eta beste batzuetan Itzulberritik. Santuen ospakizunetarako, sakramentuetarako eta barba, hor egin dutena hauxe da, hartu Itzultzarreko irakurgai batzuk eta sail berean jarri, apostoluen idatzietatik beste sail bat eta dana bat segidan jarri, eta evangelioak ere gauza bera, batzarburuak ospakizun bakoitzerako aukera egin dezan. Irakurgaien aukera eta antolaketa egitean ze irizpide nagusi, ze kriterio nagusi izan da. Lehenbizikoa, liburu santuetako batzuk liturgialdi jakinetarako gordetzea. Adibidez, apostolen eginak Paskualdirako izango da. San Juanen evangelioa Garizuma azken astetarako eta Paskualdirako. Isaiaren liburua Abendualdirako. San Juanen lehenengo gutuna Eguberri aldirako. Beste irizpide bat izan da, irakurgaien luze laburra. Aukera jartzen da, luzegia danean, era laburrean egiteko. Eta oraingo argitalpenean, biak bata bestearen ondoan datoz. Lehen kako artean izaten zen kendu zitekena, orain 2 testuak batera datoz. Eta zatiri zailenak ez dituzte hartu. Eta txatal batzuk ere kendu egin dituzte zailtasun horren arabera. Erabiltzeko orduan ere, zenbait printzipio kontuan izan behar genuke. Adibidez, irakurgai batzuk aukeratzeko eskubidea dago. Lehen esan duen bezala, santuen ospakizunetan, adibidez, hildakoen mezetan. Baina, igande eta festaburuetan 3 irakurgaiak egin behar dira, arrazoi pastoralen bat edo ezpada behintzat. Eta aukera egin behar danean, beti, printzipio bezala jartzeue, entzuleen ona bilatzea, ez norberaren gustua. Astegunetako irakurgaiei buruz dio, jarritako egunekoak irakurri behar direla. Baina, santuen ospakizunen bat, hartzen baldin bada, askotan santuen ospakizunerako irakurgaiare seinalatua dago, hori hartzeko dio, eta astegunari dagokiona batzarburuak ikusiko lukela noiz irakurri. Jarraia segirako irakurketa hortan, egokien ikusten duen zatia, iruditzen zaion egunik egokienan hartu lezake. Eta esan bezala, beste olako sail badegu, sakramentuetako mezetarako, hildakoen mezetarako, eta abar. Oro bat aipatzen du erantzun salmoa, horren garrantzia azpimarratuz, eta egunerako jarria irakurri behar dela esanez. Beraz, gutxi gora bera, gainetik behiratu abintzat, hau ditu eraketak, liburu antolatzean kontuan izan dituen printzipioak eta irizpideak. Baina hori egiteko beste zerbait ere kontuan izan du. Eta hori 5. kapituluan, eraketa horren 5. kapituluan adierazten digu, ze arrazoi, ze gai aurkitu duen irakurgai bakoitzean halako o bestelako egunetan jartzeko. Beraz hauen azalpen egiten du, adibidez, abendualdian. Igandetan ze gai izan du gogoan, jaunaren azken aldietako etorrera, adibidez. Lehenengo igandea batez ere, 2. eta 3. igandean Joan Bataiatzailea azaltzen da,
Eta hirugarrenean, laugarrenean, jaunaren jaiotza prestatu zuten gertaerak. Adibidez, gizakundea, edo Andre Maria Isabeli egindako bisita, eta bar. Astegunetan ere, aukera eginda, kontuan izanik, adibidez, 2 irakurgai sail ditu, abendualdiaren hasieratik, hilaren 16 arte, eta beste sail bat, 17tik 24 arte. Isaiasen liburu irakurtzen da, eta horren harira datoz evangelioak, bigarren asteko ostegunetik aurrera Joan Bataiatzailea izaten da protagonista, eta azken astean jaunaren jaiotza prestatu zuten gertaerak. Ikusten dugu beraz, ze motiboz, ze arrazoi izan duen irakurgailuek aukeratzeko. Eguberrialdian, gauza bera, festaburu eta jai egunetan, eguberri eguneko mesetarako tradizio erromatarrari jarraitu dio. Familia Santuaren jai egunerako Jesusen haurtzaroari buruzkoak eguberri 8 urrenean, Maria Virgina jainkoaren ama da Gaia eta Jesusen izena. Eguberri ondoko 2. igandean gizakundearen misterioa. Jaunaren agerkundean, tradizio erromatarra horrere jaso du, eta jaunaren batei egunerako misteriori dagozkionak. Astegunetan berriz, San Juanen lehenengo gutunaren segidako irakurketa eta evangelioak jaunaren agerpenak erakusten ditu. Garizumaldian ze arrazoi izan du aukeratzeko? Igandetan, lehenengo eta 2. igandean, jaunaren tentaldiak eta antzaldaketa. Beste 3 igandetarako aurtean, hartzen du Samariar emakumearena, jaiotza zitsuarena eta Lazaroren piztuerarena. 3 pasarte hauek urtero erabilitezke, baina B urteako eta C urteako ere berezia ditu. B urtean San Juan liburuko zati batzuk hartu ditu, Kristok gurutzearen eta piztueraren bidez izango zuen aintza aipatuz, eta C urtean San Lukasen liburutik bihotz berritzea edo konbertsioa aipatuz. Erramo igandeako noski, prozesiorako jaunak Jerusalemen egin zuen sarrera, eta gero mezetan urte bakoitzean sinoptikotik hartuta pasioa. Itunzarreko irakurgaiek egun hortan, salbamenaren garizuman zehar, salbamenaren historia kontatzen dute, eta apostolen irakurgaiak, evangelioa eta itunzarreko irakurgaiak izan dira kontuan, zeini egokien datorkiona kontuan izanik. Garizumako astegunetan evangelioak eta itun zaharreko irakurgaia bata bestearen arteko loturari begiratuz aukeratu dira. San Juanen evangelioaren erdi segidako irakurketa egiten da, batez ere 4. astetik aurrera, eta aste santuko lehenengo egunetan nekaldiaren inguruko misterioari buruz. Era berezian zaindu da noski Pasko Irurren eta Paskualdian irakurtzeko zatien aukeraketa. Pasko Irurren sakratuan, ostegun santuan, Exodoa, irteera aipatzen da, eta Eukaristian berriz, oitun berrian, San Paulok Eukaristiari buruz dioena, eta evangelioan jaunaren Jesusek oinak nola garbitu zizkien. Ostiral santuan, San Juanen araberako nekaldiaren irakurketa da gailurra, eta lehenengo irakurgaia horri begira, jaunaren zerbitziaren 4. kantika, eta geho hebrearren gutunetik, Jesus zerbitzariari buruz, apaiz bakarreri buruz dioena. Pasko gau behilan, 7 irakurgai ditugu itun zarretik, jainkoaren egintza garriak gogoraraziz, itun berriti 2 irakurgai berriz. Sinoptikoaren arabera, piztueraren berri ematen duena, eta apostoluak bataioari buruz dioena. Pasko egunean, hartu liteke Pasko gaueko evangelioa, baino gehienetan San Juanen evangeliokoa erabilioi dugu, eta arratsaldean ospatzen denean Emauseko pasartearena.
Paskualdian igandetan ze aukeraketa o ze arrazoi izan du aukeraketa egiteko. 3. igande arte evangelioetako gaia dira Kristo piztuaren agerraldiak. 4. igandean hartzaionarena, 5., 6. da 7. igandetan azken afari ondorengo hitzaldi eta otoitzeko zati aukeratuak dakartza. Eta apostolen irakurgaia aurtean San Pedroren lehenengo gutun hartzen da, beurtean San Juanen lehenengo gutuna eta zeurtean Apokalipsia. Talen esan dugun bezala, astegunetan, beti apostolen eginak izango da, lehenengo irakurgaia, eta gero evangeliotik hartzen dira Pasko 8. jaunaren agerraldi buruzkoak, eta gero San Juanen evangeliotik herri segidako irakurketa. Igokondo eta Pentekoste festaburuetan, egunari dagozkion zatiak, apostolen eginak hartzen dugu, San Lukasek nola kontatzen digun, bai jaunaren igokundea eta bai espirituaren etorrera. Aukerak eta berezi egina dago Pentekoste gau behilarako. Han 4 testu hartzen dira, ez 7, baina bai 4 itun zarretik. Eta gero apostoluen irakurgaietatik espirituak elizan betetzen duen eginkizuna adierazten duten zatiak. Eta evangelioen berriz, Jesusek egindako agintzaria, espirituaren agintzaria edo promesa. Pentekoste egunean berriz, noski, misterio horri dagozkion zatiak. Eta azken ditugu urtean zeharreko aldian, igande eta astegunetan zer degun. 34 igande dira urtean zehar, dakigun bezala. Lehenengo irakurgaia, lehenengo igandea, jaunaren bataio ospatzen den igandea da, eta 2. igandetik aurrera jarraitzen du urtean zeharreko aldiak, garizuman, eten arte. Berriz ere, helduko zaio, urtean zeharreko aldi hori, Pentekoste igandearen ondoren. Igande horietako, urtean zeharreko igandetako irakurgaiak, urtean zeharreko 2. igandean, esan duen bezala, jaunaren agerpenak azalduko dira, hau da manifestazioak, adibidez, Kanako esteietakoa. 3. igandetik aurrera berriz, sinoptikoen erdi segidako irakurketa hasiko da. Urte bakoitzari dagokiona. Aurten urtea denez, San Markosen erdi segidako irakurketa egiten ari gera. Baina azken igandetan gaia eskatologia izaten da batez ere. Eta hor bada tarte bat, urtean egingo dugu, 16. igandearen ondoren, San Juanen 6. kapitulotik hartuko ditugu zatiak 5 igandez. Eta itunzarreko irakurgaiak, beti ere evangelioaren ari jarraituz aukeratzen dira. Apostolen gutunetako irakurgaia berriz, nagusiki San Paulorenak dira eta Santiagorenak, urtean zeharreko igandetakoak. Festaburuetan, jaunaren festaburuetan, adibidez Hirutasun Santuaren, Kristoren gorputz eta odol santuen, Jesusen bihotzaren festaburuetan, ospakizunen alderdiak adierazten dituzten irakurgaia jasoko dira. Eta azkeni, astegunetan evangelioak esan deun bezala, aste batzuetan, lehenengotik 9. esate baterako, Markosena irakurtzen ari gera, gero Mateoren hasiko gera irakurtzen 21. aste arte, eta azkeni Lukasena 34. aste arte. Eta lehenengo irakurgaia, txandatuz, itun zarretik hartzen dira batzuetan, aste batzuetan, itun berritik beste batzuetan. Nagusiki hauxe da, eraketak eskaintzen digun azalpena, nola egin den, ze irakurgai aukeratu den, eta zergatik aukeratu den adierazteko. Egunon, lagunok, nire eginkizuna da lan honen
azalpena egitea lana nola joan dan hasieratik lan hau bukatzera. Baina ezertan hasi aurretik gauza bat argitu nahiko nuke. Badirudi hemen esan diranen gauzen arabera, Eustasio etortzen danean, arek badirudi ni bakarrik izan naizela hemen lanean aritu dana, baina ez da horrela. Eta nire jarduna ere ez da printzipalena. Izan ere, San Pauloren ura gogora dezagun, bate jartzen du lurra, besteak hazia botatzen du, ere iteko argiztatu, ureztatu eta bar, baina azken batean, bizi indarra ematen duena beste bat da, goikoa. Hemen egin diran aurreko bi hitzaldiak garrantzitsuagoak dira Jainkoaren hitzari dagokionez nik esango dudana baino. Hori argi geldi bedi. Papera jarri dizuet eta gidoi honen arabera nire hitzaldia egingo dut. Lehenengo puntuak dio, mezako irakurgaiak liburuaren argitalpen berria egiteko erabakia. Erabaki hau nola hartu zen, zergatik hartu zen, noiz hartu zen. Lehengo mendearen bukaerako urteetan bereziki bazegoen halako eskari bat, dei bat, irakurgaien liburua, zaharkitua zegoela, esaten da, bai liburu bezala puskatzen ari zelako, baita itzulpenak bere mugak zituelako, edo letra txikia zela liburuan, edo euskera batuan ez zegoela, eta bazan halako desio bat hori berritzeko. Baina desio horrek ez zuen beharrain bateko indarrik hartzen, batez ere indar falta zegoelako gure artean. Baina, Jesus Marik lehenago esan du, mende bukaerako urte horietan, Elizen arteko Biblia argitaratu ondoren, han lan hartan parte hartu zutenetako batzuk etorri ziren eskaintza bat eginez. Eskuko mezaliburua egiteko prest zeudela horiek lanean aritzeko. Eta horrek ja beste ikuspegi bat ematen zuen, izan ere Elizen arteko Biblia egiten aritutako 5 lagun eskaintzen ziren euskera lanetan aritzeko, itzulpen lanean aritzeko. Eta orduan, horrela hasi ginen, eta bi aukera zeuden. Bata izan zitekeen lehengo mezaliburua, irakurgaien liburua txukundu, euskera aldetik batez ere, eta letra handia horrekin, eta bar, euskera idatzia esan nahi dut, euskera batua erabiltzearekin. Aukera bat hori zen, liburu berria egin, lehengo itzulpena erabiliz eta kanpo aldetik jantziz. Bestea zen, Elizen arteko Bibliako itzulpena bere hartan hartu, eta liburu berria egin, itzulpen berria egin. Baina, Elizen arteko Bibliako itzulpena jantziegia zela iruditzen zen, batez ere herriari adierazteko. Izan ere, irakurgaiak egiten dira, dakitzen bezala, aldaretik edo atriletik, jendea urrutiantzean dago, Elizan, entzun nolabait egiten da, eta entzundakoarekin jaso behar du mezua. Horrek bere zailtasunak dituenez, asko erresten jarri behar da edo ahaleginak egin behar dira testua erresten. Orduan, erabaki izan zen, biak kontuan harturik, bai lehengo itzulpena, bai itzulpen berria, Elizen arteko Bibliakoa, aintzakotzat harturik, 3. edo beste itzulpen berri bat egin, irakurgaiak Elizan egiteko, erabiltzeko. Hori izan zen. Eta orduan, une horretan, 2001 urtean, azaldu zen, Vatikanok argitaratutako liturgian autentikam irakaspena,
Irakaspen horretan esaten zen nolako gaitasunak eta ezaugarriak izan behar zituen Bibliatik eta irakurgaietarako erabiliko den itzulpenak. Eta bereziki asko azpimarratzen zuen gauza bat da, izan behar duela zehatza. Zehatza, esan nahi du, jatorrizko testuak dioena esan behar duela itzulpen berriak ere. Hori garrantzitsutzat jotzen zuen eta horri begiratu diote bereziki. Kontuan izan behar da, lehenengo itzulpenak, kontzilioa pasa ondoren berehala egin ziren lehenengo itzulpen haiek, presaka egin ziren harin samar gauza batzuk eta interpretazio ere bai gehitxo erabili zen, hau da, herriaren maila, herrikoitasunari begira, itzulpenari garai hartan eman zitzaion, horrek bere mugak zituen. Eta etzan betetzen hemen eskatzen zena, hau da, leial jokatu behar zela jatorrizko testuarekin eta mezuarekin. Leialtasun hori bi erata hartu behar da, itzulpena egitekoan bi erata hartu behar da. Batetik, testuari behar zaio leialtasuna, baina bestetik, entzuleari behar zaio leialtasuna. Entzuleak ulertuko duen moduan, dena ezpada ere bintzat, nagusiki jainkoaren hitza ulertzeko moduan eman behar zaio entzuleari. Eta beti ere geldituko da homilian egin daiteken azalpena, testo ilunagoen azalpena, edo katekesian egin daitekena eta abar. Horrela, itzulpen talde berria sortu zen. Eta talde berria esan nahi da, beste talde bat izan zen hasieran lan egin zuena. Haiek asko hil ziren, besteak ja baztertuta zeuden, eta Elizen arteko Biblian lan egindako 5 lagun eskaini ziren hemen parte hartzeko. Eta 5 horiekin ni sartu nintzen. Haiek ziren Ramon Irizar Frantziskotarra, Biblian aditua, hau 2011an hiltzen, Dionisia Mundarain, beneditarra, Jesus Maria Arrieta, Tolosako parroko dagoena eta zegoena, Bizkaitar bi, Ondarruko parrokoa Jose Maria Rementeria, eta Getxoko parroko zena, gaur jubilatua dago, Lontzo Zugazaga. Bi hauek katekesiko testuen itzulpenetan ere arituak ziren, eta hortan jarraitzen dute oraindik ere. Eta 5 horiekin ni 6ko taldea ginen, eta hasi eta buka denok dena ezpada ere, baina bintzat oso jarraian iraun izan du taldeak bere osoan. Jatorrizko testuaren edizio kritikoak erabili zituen Biblia aditu honek, hau da, Elizen arteko Biblia egitekoan erabilitako oinarrizko liburu kritikoak, hau da, testo jatorra gaur egun eman daitekeen eran duena erabili zituen bai hebreeraz, grekoz, latinez, Vulgata Berria, eta horiekin batera mezako irakurgaien urte guztiko zerrenda osoa ematen duen liburua, Vatikanoko liburua. Liburu hortan esaten da, aipamenak egiten dira, zitak ematen dira, testuaren zitak, esanez, igande honetan irakurgai hau eta hau izango dira. Beste honetan, hauek eta hauek. Honen titulua honela behar du, eta honela hasiera honela da. Xehetasun horiek ematen ditu liburu horrek. Eta horren arabera egin behar da irakurgaien liburu hau. Eta horiekin batera, esan bezala, lehengo irakurgaien testua eta Elizen arteko Biblia. Nola egiten zen lan
hilian behin edo biltzen zan taldea, eta talde honetan Biblian aditua zen Ramon Irizarrorrek prestatzen zuen lehenengo testua, proposamen bat moduan. Proposamen hortan, testu horretan, bereizten zen, lehenengo hartzen zen gure lehenengo irakurgaien liburuko testua. Eta testu hortatik aldatzen zena, letra aldatuarekin jartzen zuen, hau da, letra kursiba edo etzana jartzen zuen. Guk ikusteko zer zen lehengoa, zer zen berria, eta hori jakinik etxeko lanak ematen zizkigunarek. Eta guk bakoitzak bere lanean irakurriz, zuzenketak pentsatuz edo proposatuz, gero bilerara ematen zan hori eta denon artean aztertu, adostu testua. Urpixka dut mesedez. Era horretan egin zan lehenengo irakurgaien zerrenda osoa. 6 liburutan dago, o 5 liburutan hemen. Urte guztian, era guztietako mezetan erabiliko diren irakurgaien testua pasa genituen lehenengo. Horren ondoren, meza liburua, liburu hau, izan ere, irakurgaien testua aldatu ezkeo, hemengo testua ere berritu beharra zegoen, repasatu beharra zegoen, eta testo berrituarekin argitalpen berria egin. Lan hori, 1979an, otsailean, hasi genuen, 1979an, eta 2012ko uztailean bukatu genuen, azaroan, 2012ko azaroan. 11 urte inguru izan zen lan saio hori. Gero egin behar zen horrekin batera salmoen itzulpena, salmoen liburuko itzulpena. Salmoak 150 salmo dira, eta salmoen itzulpena eginda gero, salmo osoen, gero ospakizun bakoitzean, ez da salmo osoa esaten normalean baizik eta olako eta alako zatiak hartzen dira. Eta lan hori egin beharra zegoen zatiketak eta hartu eta osatu eta testua prestatzen joan. Gero musika lanare eginda beste talde bat izan da Eliz Barrutiarteko taldea, musikan aritu izan dana. Eta hemen jokabidea izaten zen antifona bat edo gorazarre bat edo kantu bat nahi zenean musikalari norbaiti bidali testua eta esan testu honen musika egitea nahiko genuke. Eta era horretan gero taldeak musika hori aztertuz, behar bada zuzenketaren bat edo beste eskatuz, egileari eta bar, horrela osatu izan da salmoen liburu hau, eta hemen beren musikarekin ematen dira salmo guztiak, igandeetako eta jai egun berezietako salmoak beren musikarekin. Izan ere, izan du lehenago, salmoari berez kantatzea dagokio. Kantuak dira, otoitza kantuz egina. Eta era horretan, prestatu dira bai salmoen musikak eta bai aleluia txatalen musikak ere. 3. puntuak dio, itzulpeneko testuak liburueran antolatzea. 2012an esan dut bederatzean bukatua zeon azaroan testua irakurgaien testua. Eta testu hori almazen bat zela esan genezake. Testu bilduma. Baina gero, horiek erabiliz, igande bakoitzeko formularioa osatu behar zen. Hasi titulotik, gero lehenengo irakurgaia, horrek bere
lema edo goiburua izaten du, goiburu hori askotan testotik hartua egoten da, bestetan ez, lan hori egin beharra zegoen, mosaiko hori osatu beharra zegoen. Salmoa, aleluia etxatala, evangelioa, eta horrela urte guztiko formulario guztiak, banan prestatu beharra. Prestatutako lan hori, gero berriro taldera eramaten zen, taldeak osoari begirada berri bat emateko. Berriro ere irakurtzea zetorren, behar bada ez dena irakurtzea, baina bai, beti ere begi zorrotzarekin begiratzen joatea, eta egindako zuzenketak berriro sartu, eta hemen gertatzen da, irakurgai bat bera, behar bada, 2, 4, 8 lekutan azalduko da. Orduan, batean egiten dan aldaketa, besteetan ere sartu behar da. Gaur egun dauzkagun tresneriarekin, hori asko erreztu zaigu. Lehen garai batean, eskuz fotokopiak egin behar ziren hartan, pentsa nola egiten ziren lanak. Baina gaurko egunean, zorionez, hori erresago egiten den lana da. Testu bilduma osoa era logikoan eta orekatuan liburutan banatzea zen beste lana. Izan ere, latinak 3 liburutan banatua dauka urte guztiko irakurgaien testua. 3 liburutan. Guk euskeraz liburu bakarrean sartu genituen denak, eta halako liburu gotorra eta traketsa erabiltzeko bintzat, atera zitzaigun. Gaztelaniaz, erderaz, 9 liburutan banatua dago. Guk hasiera batean 3 liburutan egitea pentsatu genuen, baina letra handiagoa eginez, liburu gotorregiak edo lodiegiak aterako zitzaizkigun. Orduan, pentsatu genuen, nola egin zitekeen beste banaketa bat, eta 5 liburutan banatu genuen, batean liturgialdi bereziak, abendualdi, eguberrialdi, garizoma, paskoaldia, hoiekin liburu bat osatu genuen. Urtean zeharreko testuak asko zirenez 2 liburutan. 2. eta 3. Gero, 4. santuak datoz, eta deoziozko mezak, hiletetako mezak, eta 5. sakramentuak ospatzeko mezetako irakurgaiak, eta behar berezietarako esaten den mezak. Baina, 4. eta 5. liburuki hauetan azaltzen diren irakurgaiak, 10 eta 9 ere esan daiteke, lehenago itzuliak daude, lehenagoko 3 liburuetan azaltzen diren hoietan itzuliak daude. Orduan, hemendik hartuta ara pasa, beste lana zegoen egin beharra. Horrela osatu dira 5 liburuki horiek. Eta argitalpenerako prestatutako testua taldekidei eman, taldean zuzendu eta garbia pasatzea, eta berriro ere ikusi, eta 3 eta 4 aldiz ikusi behar izaten da horrelako lan bat. Itzulpen bat, baina 3 argitalpen batuan, lapurteraz eta bizkaieraz. Itzulpena bat bera da, elkarrekin egina, baina iparraldekoek beren euskera eta beren sintaxi berezia dute euskeran ere, eta baturako egindako testo hortatik berezitasunak sartzen dituzte beren hizkuntzaren arabera, eta beren argitalpena egiten dute. Bizkaieraz gauza berdintsua egiten da, bizkaitarrek ere gure batuko testu hori hartu eta bizkaieratu egiten dute, eta beren argitalpena egiten. Horrek esan nahi du, gure argitalpen tiradak edo alekopurua oso motza dela, eta egin edo ez egin, baina ordaindu beharra batez ere Elizbarrutiari gertatzen zaio.
Izan ere, hontan ordaintzen dena, justu inprentan eta prestaera lanetan kosta izan dana kobratzen da, baina hortik gorakoa Elizbarrutiari dagokio. Irakurgaiak testuaren onespena. Liturgiako konstituzioak, zuzenbide kanonikoaren kodeak eta liturgian autentikan irakaspenak diotena, esaten du. Hau da, esaten da, testuak behar duela Eliz agintariaren baimena, onespena. Kontua da, orain arte latina erabili izan da Elizan. Latina, 4. mendean hasita esan daiteke, 20. mende arte, gure ezaguera arte, kontzilio hasi bitartean latina erabili da Elizan. Eta izan dira mendeetan zehar halako mugimenduak latinaren ordez herri hizkuntza erabiltzean eskariak, eta batez ere 20. mendean hasita, 19. mendean hasita, San Pio 10. zioen, liturgia dela egiazko kristau espirituaren iturri lehena eta bakarra. Orduan, liturgia benetan kristau espirituaren iturri izatea nahi badugu, herriak ezagutzeko moduan ospatu beharko dugu. Hor dago kinka. Pio 12. Mediator Dei bere entziklikan esaten du, liturgiako latina izan dela Elizaren batasunari eutsi diona eta batasun hori babestu duena. Baina, aldi berean esaten du, liturgia herrikoitu beharra dagoela. Eta bera hasi zen, lehenengo pausoak ematen, 1951an, erabaki zuen, igandeetako irakurgaiak latinez egin ondoren, errepikatu zitezkeela herri hizkuntzan. Lehenengo latinez, eta gero herri hizkuntzan. Hori izan zen lehenengo pauso bat. Handik 5 urtera, Aste Santua aldatu zuen eta herri hizkuntzan jarri zuen, jarriarazi zuen. Aste Santuko ospakizunak, Erramu igandetik hasi eta Pasko igandea bitarteko ospakizun horiek berritu zituen, esan nahi da, berrituarazi egin zituen, eta herri hizkuntzan emateko egokiera edo baimena eman zuen. Horiek horrela, bigarren kontzilioa, Vatikanoko bigarren kontzilioa hasi zanean, gai hau nolabaiteko heldutasun batera iritsia zegoen. Eta lehenengo aldiz planteatu ahal izan zen kontzilioan, herri hizkuntzaren arazo hau tratatu beharra zegoela, aztertu beharra zegoela. Horrek bi joera sortu zituen, latinaren aldekoen joera eta kontrako baino gehiago esango nuke, herri hizkuntzen aldeko joera. Ez da latinaren kontrako joera, izan ere, konturatzen dira, herri hizkuntzaren aldekoek ere konturatzen dira, zer nolako garrantzia duen Elizaren fedearen batasunak. Eta batasun horren lagungarri izan badela latina ere. Baina besterik da, latinez ospatzen jarraitzea meza. Latinaren aldekoek, esaten zuten, batasuna, hizkuntza sakratua zela latina, eta latinak eutsi diola Elizaren fedeari horrelako argumentuak.
Bestaldekoak esaten zuten, Elizaren batasunari, fedearen batasunari ez dio latinak eutsi. Espirituak eutsi dio. Eta espirituak eutsi dio jainko bakarra deulako, Kristo salbatzaile bakarra dugulako, espiritu bat bera dugulako, fede bat, sakramentu batzuk, jainkoaren hitza, horrek eutsi dio Elizaren batasunari. Eta herri hizkuntzak erabiltzea ez da, horren kontrakoa ez da. Hain zuzen ere, alde batetik jainkoaren hitzak duen garrantzia goi mailan jarri, herriak liturgian aktiboki eta ohartuki eta osorik parte hartu behar duela esan, baina gero latinez uzten badugu, nun gelditzen dira puntu hauek. Hor kontraesan bat aurkitzen da. Orduan, azkenean zorionez, onartu zuten herri hizkuntzak erabiltzea. Baina, gero hor dator arazoa, itzulpena egin dugu, Elizako agintariek onartu behar dute testu hau, nun daude agintariak euskeraz hau onartu dezaketenak, dokumentu hauetan batez ere liturgian autentikan hortan esaten dena da, berez, honen onespena, testuaren onespena, nazioko gotzaien batzarrari dagokiola. Nazioko gotzaien batzarrari. Hemen, Espainiko gotzaien batzarrari. Naiz eta gero, haik ontzat emandakoa, Erromara joan behar du, Vatikanora joan behar du, eta han baiestu egin behar dute, baietzi egin behar dute. Gertatzen dana da, Erroman aurretik ezer egin ez balitz bezalaxe, aztertu nahi dutela arte, aztertzen dutela testua. Baina, nola nahi ere, Madrilko, Espainiko gotzainek nola onartu dezakete testu hau, baldin eta bertan dauden euskara dakiten gotzaiek oso gutxi badira. Izan ere, bi erenen baimena edo onespena behar du testuak. Hirutik bi gotzaiek onetsi behar dute. Normalena izango litzateke, nik zuri emango dut botua, izan ere nola esango den baiezkoa, ez baietz eta ez ezik eta. Baina, hirutik bik baietza eman behar dute. Orduan, azken batean, bertako hemengo Elizbarrutietako gotzaiek onartzen badute, haien izenean Madrikoek edo Espainikoek ere onartu dezakete eta hori egiten dute. Hala ere, esan daiteke, gotzaiek ez dute pertsonalki testu guztia irakurtzen edo ikusten ia ondo dagoen ez dagoen, baizik eta norbaiti aditua den norbaiti eskatuko diote emaiezu honi begirada bat, egidazu txosten bat, ia nola ikusten dezuen honen kalitatea edo ontasuna. Ia ontzat eman leiken edo ez. Txosten horren arabera emango dute baimena, eta hemengoek beren baimena edo onarpena ematen badiote, Madrilen batzar osoa dutenean, han hemengoen izenean baietza emango diote. Gero Erromara joan eta han xeeki begiratu nahi dute dena. Naiz eta orain Frantzisko Aita Santuak duela urte bete eta erdi olakon bat, eman zuen halako dokumentu bat esanez, Erromari zegokiona lehen egindakoa baiestea zela eta punto. Baina oraindik hortan gaude. Oraindik ez da ikusten pauso hori eman dutenik. Kontua da, testu hauek Erromara irakurgaien liburu hau 2014an
Madrilera bidali izan, baina han 2014an mezaliburua bakarrik onartu zuten lehenengo batzar osoan. Handik urtebetera 2015ko azaroan egindako batzarrean onartu zuten irakurgaien testua. Eta berehala handik Erromara bidali zuten. Beraz, 2016ko otsailean Erroman zuten testu hau. Geroztik, bi alditan Erroman izan gera Bilboko bikario nagusia eta ni neu, bi alditan 3 egunetan han haiekin bertakoekin lanean aritu gera, han bi Espainiko Valladolideko eta Malagako nungoa dan bestea, bi apaiz dira ontaz arduratzen direnak. Eta haiek zuzenean gauza kontrolatzerik ez daukaten ez, ara joan arazi gintuen, elkarrizketa batean eta elkarrekin ikusiz, zer egin genuen, nola egin genuen, hau nola daukazue, beste hau nola egin da, eta begiratuz mezaliburua eta latinezko jatorrizko mezaliburua bat datozen egutegian, tituluetan, ospakizunetan, era hortan eginda lan, eta hurrengo urtean irakurgaien liburuarekin ere bai. Irakurgaien liburuari nondik heldurik ez zeukaten behaiek. Orduan, nola lan egin genuen, ze kriterio irizpide erabili genituen, eta ze iritzi daukazue zuek egindako lanarekin. Ze iritzi daukagu, eta, esaten nion, lehen egindakoa ontzat emana dago, ez bakarrik Erroman edo Gotzaien batzarrean, baizik eta herriak ere oso ondo hartua dago, lehengo itzulpen bezala. Eta hau honekin nik uste dut ondu egindala itzulpen hura. Gure aldetik iruditzen zaigu gauza ondo egina dagoela. Eta hain zuzen, lehen esan dudana, Gotzaiek norbaiti txosten bat eskatuko diotela, eta hala egin zuten, hemengo Gotzaiek, garai hartan Mario Izeta, Bilboko Gotzaia, Espainiako liturgi batzordeko kide zan. Horregatik pentsatu zuten, haren bidez Madrilera eramatea. Harek Madrilera eraman aurretik eskatu zion norbaiti txosten bat egitea. Eta txosten hortan hainbat ikutu zuzenketa edo proposatzen ziguten, batzutan onartu egiten zen, bestetan esplikazio eman ze pasa zen. Baina Gotzaien onarpena azken batean, nire ustez hori da, itzulpena egin duen taldearen ganako konfiantza da. Azken batean, guganako duten konfiantza da, baietza emateko indarrik nagusiena. Txostenak zerbait esango die eta halako babes bat emango die, baina ezagutzen gaituzte, badakite nola lan egin izan dugun, nolatan konsultak egin izan dizkiegun behaiei ere, eta horren konfiantzan ematen dute hemengoek beren baimena, eta baimen hori da azken batean oinarrizkoa bai Madrilen, bai Erroman. Kontua da, aprobazioko ibilbide hau luzatu egiten dela. Pentsa, 2016an esan dugu Erroman zegoela irakurgaien liburua, 2020ko urtarrilean eman ziguten baimena, onespena. Ia 4 urte pasa ziren. Gero, gelditzen da 6. puntua, fotokomposizioa eta inprimatzea. Mezaliburu hau, fotokomposizioa edo maketazioa da, liburu moduan gauzak prestatzea inprimategirako. Hori, Bizkaiko enpresa batean egin genuen mezaliburuarena, eta lanean aritu zena erdalduna zen, eta bere arazoak izan genituen, baina atera zen eta ondo atera zen. Gero pentsatu genuen
ez ote zen hobe Madrilko gotzaitegian edo hango elizetxean argitalpenez arduratzen den taldea ez ote zen egokiena lan hau egiteko. Zeukaten esperientziagatik eta bar. Eta proba bat eskatu genien, eta eman ziguten, baina konturatu ginen berehala, beren lanak lanei lehentasuna ematen zietela eta gurea bazarra gelditzen zela. Eta ez genuela lanik aurrera aterako, era hortan lan askozan egin beharrekoa, eta azkenik pentsatu genuen hemengo enpresa bat hartzea, eta hemengo enpresa lehen unaik esan duen bezala, Lasarteko antza enpresa da hemen arduraduna, eta maite lan hau tekleatu ez, baino prestatu duena inprentarako, eta 2020ko urtarrilaren bukaeran egin genuen alako lehenengo bilera bat, eta martxuan hasi ginen lanean. Eta martxuan pandemia etorri zitzaigun. Eta pandemiak dalata maitek etxean lan egin behar izan zuen, baino ahal izan zuen, eta egin zuen. Eta berak lana prestatu, niri bidali, nire ikusi, ikutuak egin, berak zuzendu, joan da etorri, horrela egin genituen 3.000 orrialde dituen liburu hau. 3.000 orrialde. Honek 1.300 paseak ditu, eta beste 3.000 pasatxo. Gero horren segidan dator argitaratzea. Argitaratze hori hemen egin zitekeen argitaratzeari dagokionez. Baina gero enkuadernatzea ere badator. Eta enkuadernatzeko makina prestatzea izatera, inprentan ere bai, baina makina prestatzea izatera gehiena, eta Madrilgo gotzaitegiko edo elizetxeko argitalpenak ugariak dira, ugariak ale asko egiten dituzte, eta horrela indarra daukate bai inprimategian eta bai enkuadernategian beren eskariak egiteko eta exigitzeko. Baina guk 600 ale egiten baditugu, edo ale gutxi, bizkaitarrek ale gutxiago, ezin dugu eskatu eta behartu inor esateko hau hola inbehar diazu eta bere ale inbehar diazu, bastarria geldituko litzake gure lana ere. Horregatik, pentsatu genuen, Madrilen haiek daukaten indarra aprobetxatuz, haiek erabiltzen duten inprimategia erabili, haiek egiten duten plegatzea egin, eta haiek enkuadernatzen duten bezala enkuadernatu. Eta hori eginda, beraz, bi erata parte bat hemen egin dugu, beste parte bat Madrilen. Bukatzeko. Lan osoaren ikuspegia eta balorazioa. Baditu bere, nola esateko alde txarra edo lan honek, hau da, lan osoa aldi batean egin izateak lana luzatu egiten du, atzeratu egiten du, eta nekeare sortzen du, etengabe segi egin behar dalako, baina aldi berean esan behar da, denen batasuna hobeto lortzen dela era horretan, egin behar dien zuzenketak denean egiten direlako, bestela bat argitaratuta dagoenean zuzenketa bat sartu nahi bada, ezin dezu sartu eta besteetan sartu aldezakezu. Alde horretatik, zango nuke, bere alde honak eta txarrak biak dituela. Eta Erromako begirada zorrotza egia da, horrek askotan amorrarazi egiten gintuen eta nazkatu, baina aldi berean aitortu beharra dago, bere alde honak ere badituela, eskatzen zizkiuten ikutuak edo zuzenketak bazuten beren arrazoia ere.
Orduan, uste dut lana hobetua gelditzen zala alde hortatik ere. Eta bukatzeko lan osoaren balorazioa oso ona.